Kaixo lagunok, goazen 10eko hautagai bat ezagutuko dugu oraintxe. Deia egiteko ordua da. Ea harrapatzen dugun eta ea nola hartzen duen. Ni behintzat urduri eta ilusio handiz nagoen. Ikusiko dugu. Bai, kaixo, Ander? Bai. Kaixo, begira, itziar naiz goazenekoa? Bai. Bai, egin zenuen lehengoan azken proba, aktorearekin, eta bueno, da esateko azkenean, hautatua izan zehala. Zu izango zea, goazen 10eko bosko. Ze mouz? Benetan? Bai. Pozik? Bai, oso. Bai. Bueno, Eskerrik asko. ez horregatik, ongi etorria familia handi honetara, eta badakizu, bueno, ilusioa, lana, biak partekatuko ditugu, baina ni gogo handiz zurekin lan egiteko, benetan. Jo, nik bai zurekin lan egiteko. Ni eskerritziar. Bueno, xehetasun guztiak itzengo ditugu, ongi etorria, bale? Muxu handi bat. Eskerrik asko. Agur. Kaixo lagunok, goazen 10eko pertsonaia berri bat nork antzeztuko duen ezagutuko dugu oraintxe. Ea harrapatzen dugun. Ni beti bezala urduri xamar. Batzuk ikasleak dira eta orduan ez da inarraza, harrapatzea. Ja. Baote. Ze emozioa ez da horregotea eta bapaten. Bai? Bai, kaixo, Unai? Bai. Bai, begira, itziar naiz goazenekoa. Bai, Bai, txetxe honez? Bai. Izan berrio? Bale, itziar naizela goazenekoa. Bale, haupa. Bale, haupa, kaixo. Deitzen izun esateko, aukeratua izan zehala, beraz, goazen 10en egongo zehala, zorionak. Ai, mi esker. Ze mouz. Aizu guai. Bai, espero zenuen. Bai, jode. Ze? Ja, espero zenuen, deia, edo, bueno, jakitearren, Osea, sensazionekin ataren nintzen, baina, Bai, no. bueno. Inoiz ez dakizu ez. Bueno, ni egia esan ilusio handizu egongo zerrelako gure lantaldean, eta, bueno, ongi etorri gure familian dira. Ai, mi esker. Vale. Mi esker. Beno, Unai, itzeingo dugu, bai? Bueno, Vale. zorionak, da gozatu, laizter arte. Agur. Aio. Bai, asko poztu da.